ostegunean, urriaren 25ean hasiko da kanpaina, eskariak egiteko epea, azaroaren 14 arte. Kanpaina honetan 5 urteetan lortutakoari buruz arituko gara, 800.000 euro bideratu ditugu dagoeneko Nafarroa hegoaldeko euskalgintzara. Gai horri buruz arituko gara kanpaina honetan, eta noski, udazken honetan euskalgintzak badu beste erronka bat, euskaraldiak jarri diguna eta azaleratu diguna, eta 800.000 euroekin eragileak belarri prestak eta agubiziak sortzen aritu dira, eta ikusiko da gure ekimenetan, gure bitartekoetan, bat egingo dugula euskaraldiaren kanpainarekin. Eta esaterik ez dago, kanpaina honetan 5 urtetako zikloaren ostean, oraindik ere ezinbestekoa dela saskiak eskatzea, ikusi dugulako ze lortu den, baina oraindik ere askoz ere gehiago daukagulako lortzeko.